Esperientzia zoragarria izan zen eta ari ideia hobeagoak gauzatu zituen. Entzute zerbitzua, igande arratzaldetan, oroitzapen idazte zerbitzua, larun bat ilunabarretan. Gurasoekin bat ere pozik ez zeuden aurren erreklamazio zerbitzua. Ostiral arratzaldeetan, asteburua baino lehen, hauze zen, zerbitzurik erabiliena. Seme-alabekin nerbioak dantzan zituzten gurasoen lasaibide eta arintze zerbitzua. Igande gauetan asteburua bukatu baino lehen. Maiteminduentzako aholku zerbitzua, eskaeren arabera. Txiste kontaketa zerbitzua, astelenetan, egun saia baita, oro har. Proiektu baztertu eta barriz hartutakoen zerbitzua, aurretiko hitzorduarekin. Denbora igaro zen. Maitagarri segundo bat, orduak izan daitezke guretzat. Asteak txolarrearentzat, hilabeteak antzoarentzat eta urteak inurrientzat. Maitagarriak ezbairi egunero bizita egiten jarraitu zuen. Bazekien bai berak, bai Tomasek aur bat nahi zutela eta denbora aurrera egiten ari zela gehiegi. Zain zegoen ea ezbaik desioa handia hura eskatuko zion, baina ez zen alan izan. Hauze desio dut gehien. Zu bihar barriro etortzea gauza bera galdetzera. Eta halako batean aurdun geratu zen.